Etorrioi, ongi etorri Joserra izeni eta lagun guztiei, bere ekitaldira. Eta hau da, Euskara Batuen helduarra. Horain, komunikazio arduraduna, Idoia Etorregarai, horri doia. Joserra, zer plazerra, zu beti entzutea plazerra opari bat izatena, hola da, eta hola izango da. Eskerrik asko. Eta zuk esan duken bezala, esan duzuen, utzi esu histori bat kontatzen. Hori Joserra gazetan esan du. Noni? Oindala, hori urte baino gehiago ezagutu nuen. Eta ezagutu nuenean, topatu nuen, irekizitzaidan mundu berri bat. Eta zergaitik, ezagutu nolako proiektu bat, zeinetan euskara eta ezagutzarekiko maitasuna izugarria zegoen. Konpromisoa ere bai. Ezagutu nuen proiektu bat zeinetan pertsonak zeuden erdigunean, eta pertsonak zaintzearen eta elkarlanaren garrantzi ezagutu nuen. Baina batez ere ezagutu nuen Larraunan Kriston Fauna. Hori gara izan da. Eta hantxe, ezagutu nituen adibidez, ez da, informatikarik. Nik ordu arte informatikarik uste dut, banaka bere ordenagailuan da lan ikustela, baina ez, Larraunan konturatu nintzen, taldean ibiltzen ziala, gregarioak ziala. Eta euskarazko softwarea garatzen nahi zion bitartean, dantzarako softwarea inkorporatu txertatuta zaukatela konturatu nintzen. Ezagutu nituen baita ere hizkuntzalarik, euskararen misterioak eta deskubritzen daizienak. Eta oraindik ez dut sekula ahaztuko ni, oraindik kazetaritza karrera bukatu gabe, batxillardegi elkarrizketatzeko aukera izan denean. Ezagutu nituen baita ere naturzientzietakoak, nola ez? Belarra ez dago freskoak, planta honekoak, eta irrifartxuak, altonamak eduta, baina ez. Eta baita ere ezagutu nituen historiak dituzuna, hauek, beste tempus batean nintzen zian. Patxaran eaten, eta induzketak batez ere partezarrien nintzen zian. Hauek adibide batzuk bakarrik dira, ez da fauna, baina fauna eta pertsona interesgarri horietatik guztietik pertsona batek atentzioa ditu zian. Diztia berezia zaukan. Eta, galdetu nuen, ez da zein da gizon hori da. Hori Josera, hori txabarria. Hori Kriston jatorra da irakaslea. Eta hori esan zialde, gauza, baina egila da nik konprobatu nula, udapi ikastar hori bukatu ondoren, Joserak ez zuela behar ikasgela bat maisu izateko, berak kanpoan ere maisu bat zelako. Hori ere konprobatu nuen. Orduan, Joserak euskarari, euskara batuari, unibertsitateari, fisikari eta hori bereziki ere egin dion ekarpena hurbiltzea, ezinezkoa da, izugarria da, eta horrek ordainetan txikia bali bada ere, omenaldi txiki bat eta bilotzekoa egin nahi duzu. Eta horretarako bainona, ontzara, esan edo etortzeko Kepa Sarazunari, Urko zuzendari jaunari, eta berak hitz batzuk eskainiko dizkizu. Ni lau hitz ekatu nahi ditut, bata metamaisu. Maisuen maisu. Ikusi duzue zenbat lanen zuzentzaile izan da. Ikusi duzue zenbat ikastaro eman dituen, nola idatzi behar da, nola idatzi behar da, hizkuntza, zientzia. Ikusi duzue hori, eta nik personalki esan behar dut, beste historia bat kontatu dezaken nik Idoia, nik hemen dago UEUn Unibertsitatean eta Euskal Munduan memorialde batean, momentu konkretu batean Joserrarekin topo dituko da dago. Nik ikasten duen fisika erderaz, Joserrarekin bigarren baina fisika ikasten duena. Orduan, nik nagoen euskara ikasten bigarren baina. Bukatu nuen karrera eta bukatze aldean ezagutu nuen. Joserra ezagutu nuen Euskal Unibertsitatea. Ikusi nuen, nabaritu duzuen bilura.
zientziarekin edukitzeko lilura. Ze ondo pasatzen duen zientziarekin, zientzia erikitzen eta bai. Eta noski, ni argumentatu egin nintzen, puntu horretan. Eta han sartu nintzen lehenengo bukatuta gero tesina egin behar den euskaraz. Holako benada bat ez, tesina euskaraz. Eta arano, Josolarekin egon nintzen 3 hilabetez, astean 2 egunez, 2 orduz edo nire euskaldun berri baten informatikako idatziak zuzentzen. Eta irakaslea, zuk esan duzu orain, Imanol Berriatuaz esan duzuna, hori izan zara zure egitzen. Eta beste imatentzat, baietz. Hori da. Bigarren hitza. Prolifikoa, idazle oparoa, idazle emankorra. Berak jarri du datu bat. Ueuk egin ditu 224 liburu, bai? Baso aste, ingubara eta Jose Barne Etxebarriak azaltzen du 170 ekarpenekin. Kontatzen duzue bere idatzi guztiak eta 200 pasatzen dira, ez da gugu. 200 pasatzen dira. Eta momentu kritiko bat, non anaitasuna sortzen da, eta bat, momentu kritiko bat Euskara Batua sortu berria denean eta jana eman behar zaio, Euskara Batu horrean. Zenbat artikulu dauzka Jose Etxebarriak anaitasuna dizkaria. Hori interneten dago, interneten gara. Eta dauzka horrela 249 artikulu anaitasunean idatzita. Irengo nahi inguruan ikatera den gauza bat. Euskara konpontzeko, euskalketa horrez, nola konpontu behar da hori, super soluzio bat dago eta da erabiltzea. Erabiltzea eta produzitzea. Prolifiko hau 250 artikulu anaitasuna garai hartan eta 200 piko liburu baino gehiago. Prolifiko. Hirugarrena, Larretik Nolanahi. Ni betidanik mirestu dut belaunaldia. Josarrak aitara dituen argazki guzti horiek, non azaltzen diren Andoni Zaharna, Mikel Laubide, Luis Bandret, Joseba Itxausti, Claudia Luset, neskak ere bai, Maria Jesus Esteban, Edurne Beritzinaga, Begoña Carrascal, Mari Carmen Castillo, Arantza Laborda, Mari Jose Zarte, batez ere matematikariak, gero gaur egunean informatikariak izaten direna. Eta Jose Antonio Duruz, Martxel Eskurua, Lore Azkarate, Andres Urrutia. Joseak esan zidan, beitu, zeik atzean oso bideo polita orain eta titulua da Larretik Nolanahi. Zergatik, ezinezkoa zan, alor guzti horiek euskaraz lantzea. Hori zan larra, bidera ezina. Eta hauek, belaunaldi hauek, lortu zuten gai guzti horiek ere euskaraz landu izatea. Eta ez landu izatea bezik eta osagarri egitea, lilura horrek. Hori ez da ematen du guretzat gauza nabaria dela, erreza dela. Baina hizkuntza guztiek ez dute lortu. Ni Dublinen egon nazi orain 2 hilabetez, eta han ez dute gauza hori ematen. Ez dira gauza unibertsitatean modu orokorrean irlanderaz lantzeko. Eta beste hizkuntzetan berdin. Joserra bete esan du, gai zailenak ere, larreko gai zailenak horiek ere, euskaraz landu daitezke. Posiblea da, borondatea badago, eta batzuek badakigu hizkuntza guztiak gain direla edozein jakintza arlo lantzeko. Personengan bizirik badaude, hilura hori baldin badago. Hau da, benetan erabiltzen badira. Eta azken hitza, beste arraro bat, poliedrikoa. Poliedrikoa, nire gustatu zitzaidan, Martxelo Otamendik esan zuela, txikiategi gizon poliedrikoa zara. Hona hemen beste gizon poliedrikoa. Ez dut gehiago esango, joan zaitezkete Wikipediako Josarraren artikulura ikusi zenbat dauden hor eta poliedrikoa. Bale, etxat, listo. Good morning.
ideia segituen ateratzen. Zer modu egokiagoa, hobeagoa liburu baten bidez egitea baino. Eta orduan, zeitu zein genuen, liburua? Ez, batzorde bat. Beti batzordeak sortzea. Gustatzen zaigulako batzordeak sortzea. Orduan, batzorde eder bat antolatzen, jende askorekin, aditu askorekin, denak parte hartu nahi zuten, noski, baina batzorde horrek eduki du bihotz bat, eta 4 pertsonerako bihotza izan du, eta horiek deitu nahi ditu gaur honetara, beraiek ere, beraien eskaintza egin dezaten, alde batetik Gidor Bilbao, bestetik gaur hemen ez dago, baina Pruden Gartzia baita ere, izan da, Mari Carmen Menika eta Nekane Itxontza. Jose Ramon Etxebarria erretiroa hartzeko garaia iristea zegoela eta 2015 urtean hasi ginen bai asmo hau lantzen. Gure helburua liburu bat argitaratzea zen, Idoiak esan duen moduan, Jose Ramon Etxebarriaren omenez, erretiroa hartzen duten unibertsitarien artean, sarritan egiten ohi den bezala. Liburu kolektiboa izatea erabaki genuen, eta bertan 2 motatako artikuluak egongo ziren. Alde batetik artikulu akademiko-zientifikoak eta bestetik gorazarrezkoak. UEUren zuzendaritzak begionez hartu zuen, proposamen hau eta berehala hasi ginen martxan. Baina hurrengo urrantzea zen jakitea noiz hartuko zuen erretiroa eta hori ibili ginen galdetzen 2016an izango zen, 2017an, eta ara non Jose Raberak eman zigun erretiroaren dataren berri. 2016ko abenduan, Durangoko azokan geundela, bera UEUko estanera hurbildu zen, eta galdetu zigunea, zenbat ale gelditzen ziren komunikazioa euskaraz ingenieritzan liburutik. Kontua zen, berak laster erretiroa hartzeko asmoa zuela, esan zigun, eta akatz batzuk antzeman zituela liburu horretan, eta nahi zuen erretiro hartu aurretik akatza zuzendu eta originala argitarten zerbitzuan utzi berargitaratzeko orduan zuzena hartzeko. Jose Rabetik bezala revisore eta gauzak bajuz eta denboraz eta egitekoa denez oso ondo egiten ditu lan guztiak. Behin gu data jakinda, martxan jarri ginen, eta 2017ko urtarrilean, alde batetik antolatu genuen argitarten batzordea, osatu genuen, bertan liburaren prozesua jarraitzeko eta iristen ziren artikuluen egokitasuna aztertzeko, eta bestaldetik deialdia egin genuen UEU-kide guztien artean. Gure helburua zen, UEU-kide guztiei aukera ematea bertan parte hartzeko. Hainbat artikulu jaso genituen bideo horretatik, baina, taldean, hutsune batzuk ere antzeman genituen, Joserra bere bizitza edo lan esparruetan izandako alor batzuk ez ziren jasotzen guztiak, eta artikulu batzuk eskatu ditugu, gutxi batzuk, pizkat osatzeko liburu kolektiko hori. Eta horrela, 71 artikulu biltzen dituen liburu ederra osatu dugu. Joserrak askotan esan digu, ez duela inolako benaldien nahi, ez baskaririk, ez ekitaldirik, eta, UEU ekitaldi xume hau antolatu du, alik eta gehien bere borondatea errespetatuz, egindako liburu kolektiboa berari eskaintzeko, emateko, Euskal Unibertsitate bidean egindeko lana eskertuz. Mari Carmenek aipatu du liburu kolektiboa izan dela, kolektibo hitza behin baino gehiago planentzen du gaur goizean, proiektu osoa izan da kolektiboa, baina izan da UEUren ekimenez egindako gauza bat, UEUren atarpean eta UEUren babestean.
hemen gauden hirurok eta Pruden izan gara, seguruenik Pruden Garzia, izan gara motoretsua enkargu hau hartu duena, baina batzorde horretan gurekin batera izan dira baita UEUko aparatuak. Ane Sarasua, orduan Iñaki Alegria zen bide gehiena egin dugun denboran Iñaki Alegria izan da UEUko zuzendaria eta Iluia Torregarai. Eta konturatuta batez ere motore horretan letretako jendeak ibiltzala, pentsatu genuen behar genituela baita beste alor batzuetara iritsi, orduan lagun izan ditugu, bide lagun izan ditugu baita hasieratik Kepa Sarasola, Arantza Urkaregi, Iñaki Irazabalbitia, Jacinto Iturbe eta Kepa Altoa. Generoa, liburuaren generoa, omenezko liburu, nik uste dut omenezko liburu baino gehiago eskerroneko liburua dela. Genero hori batez ere letren alorrean ezaguna da, ezta? Eta Prudenek eta Biokon buruz hitz egiten genuenean, normal, alakoak ikusi ditugu, beste batzuekin ere egin dira, eta berehala konturatu ginen zientzietako jendearentzat, alako gauza bat ez zela hain ohikoa, ezta? Eta orduan batzordearen erabaki nagusietako bat izan zen, liburu misto bat egitea eta liburuaren egitura antolatzea. Hasieran eta amaieran daude liburuko parterik importanteenak. Orduan, hasieran dago Jose Ramon Etxebarriaren bibliografiaren referentzia zehatzez osaturiko zerrenda, eta amaieran dago Jose Ramon Etxebarriak 2017an Ikergazten emandako hitzaldi baten testua, katedralaren eraikuntza. Eta gero erdian, bi motatako lanak. Batetik, gorazarrezko artikuluak deitu ditugunak, eta bestetik artikulu zientifiko-akademikoak. Artikulu zientifiko-akademikoak batez ere, letreen, gizarte zientzien alorretakoak dira, normala den moduan, baina badira zientzietako artikulu batzuk ere. Lore sortatxo bat da. Lore sortatxo bat askotariko lorez osatua. Eta bigarren atala, gorazarrezko artikuluena, alaxe eskatu genuen eta gauza batzuk bilatu genituen, baina beste batzuk etorri egin zizkigu, ez da? Horran, bilatzen genuen eta eskatu genituen oroitzapen personalak aipatzea, anekdotak, iruzkinak aipatzea, eta halakoak etorri dira. Eta akaso eskatu gabe, baina artikulu guztietan gainezka ikusten dena da eskerrona. Jende askok zeukan eskerrona agertu gura, eskerrona agertzeko gogoa. Eskerronez gainezka dator liburua. Esan dizuet orduan, nahi gabe etorri den gauza bat, baina konturatu gara dana irakurrita gero hori ere badagoela da, garai baten lekukotasuna. Jose Ramon Etxebarriaren bizitzan gertatu dira gauza batzuk eta alderdi askotatik begiratzen zaio Euskal Herriari eta urte hauetako gertakizunei. Hori ere ematen du uste dut liburu honek. Gutxik izan dugu, ez dut aipatu, Ander Altuna. Ander Altuna ere jakina liburu osoan bide lagun izan dugu, eta gutxik izan dugu liburu osoa irakurtzeko sortea orain arte. Orduan bine soietako zidazue aholkatzen, nonbaitetik hasi behar baduzue, hasi zaitezte katedralaren eraikuntza irakurtzetik. Hasi zaitezte, hain zuzen, azkenengo artikulua irakurtzetik. Berak, Jose Ramonek
artikulu horretan aipatzen duen hitzak erabilita, harria lantzen duen bitartean, katedrala buruan. Harria lantzen duen bitartean, katedrala buruan, arkitekto eta argin eta arkitekto den Josarrak idatzetako artikulu hori irakurri. Aurreko liburugintzari buruz galdetzen badizuet, izen bat artikatu behar baduzue, seguruenik gaur urteetan zehar jende asko pasatu hortik ez da, baina Nekane, etorriko zizue burura. Nekane, esango ditu berroitza. Bueno, imaginuko dozue zelango ilusioa dekotenik hau Joserrari emoteko eta hori niritako jata. Itxelesko gogorea da niretza eskuartean dekoten liburue zuri emotea. Ikusten dozu, tapa gundea dauela. Baina zu lasai Joserra laster zabalduko dozutan. Argitatenen arduradun eta Nekane naizen aldetik, zer esan zugaz argitalpen gintzan konpartitutakoaren inguruen. Urte askoan izan zaitugu inguruan nuegun. Eta argitalpen gintzan bereziki, liburu egile, zuzentzailea prestatze, argitalpen gintza batzordean buru, deialditako epaimaitide, eta zer ez da behin Joserra? Zer ez dozu behin Joserra? Batzutan maketa hau ezaukin dozu, eta liburuek txurrulez saldu. Eta hauen orokorrean beti hortxe, jotake lanean, gozo eta tinko. Aprobetxo gure batera gondako denbora guztian, dan hori irakatsitako guztia. Ez dakit imaginetan dozuen, urduri bana haude, eta hori iratzi doze badakitolan egongo nintzela. Zenbat posten hauen Joserrari omenezko liburu hau emoteak. Bera, zelanez bere estiloan, bera lorak hartzeko egunean ez da nekatuten beste hori lora kontatzen. Hori da gure Joserra. Eta sobran merezitako liburua zabaltako irrikitan egongo zarenez, mozu bilakurtu lehenengo, hori liburu. Gernika buruan eta bihotzean dagoa, gure gurasoak eta txitxe zarra eta han egosietako bombardak eta egunean, han jaio nintzelako eta gatozen lekutik gatozela, jatorria ez da eskudeak sekulu. Orduan, ez da puntu nahi papera, ez da puntu nahi eta pasintzeko eskudeak. Emozioa emotea behar doa. Gero zageiti hau aportzera batzutan ez da burura gabizaten, eta horretu da pasintzia erratzea. Baina edo baino atzase gozina guard. Pasintziarekin namen dugu. Eta 50 urtean egon bagara, lan honetan, beste, minutu bat aguantatzeko peso. Badoa, eskerrik asko. Ikusi duzue, hau ere lortu dugula. Ekinaren ekinaz, lortu dugu. Lehen egia esan da, Xabierri eskertu diot, esan proposatu duen zera, lema, baina ez pentsatu digase, hitzakari dira dugun egina, bidetik hor. Eskerrik,